bueltaka ematen du. Urdin bat, begi urdin bat. Calderero maiteak, queridas compañeras, queridos compañeros, aurten tamalez ezin gara kalean zehar aritu. Gustura ibiliko gainake kalean zehar gure artean gozatzen. Espero dugu danok ondo eta osasuntsu egotea. Eta hala ez palima da animo pila. Besarka bero bat gurekin ateratzen zeraten guztioi. Zaindu eta hurrengo urterak bez. Kanta dezagun elkarrekin. Begi urdin bat, begira dago, algaraz leiho batetik, beste beltzeran, tentatzailea, xeletan berriz bestetik. Zoramen hauek maite ditugu, bihotzen ¿Quieres repetir? No. ¿Está bien? Vale. Vale.